Lehen galdera, nahi nizun galdegin, ean xapelgo hontan zuk zer nahi zinun eman, nolazpeit, publikoari edo, eta zer nahiko zinuken jaso? Uste galdera pixka komplikatua dela. Nik badu lau urte ez dutala txapelketan kantatu, pixkat utzia nuen bertso gintza. Eta nire helburu pertsonala zen pixka berriz bertsotan hastea, pixka giro horren atxemaitea berriz. Lagunekin ere gehiago elkartzea bertsotan aritzeko eta istero. Gero eman nik dutana emanen dut. Nire bertsokeratik edo gehien gustuko dutan bertsokeratik arituko naizela uste dut. Bestela trampan erortzea da. Eta hori da eman dezaketana, ez dut, enaiz hasiko beste bide batzuen sekan. Eta gero ze eskuratu ez dakit, uste dut parte hartzea ere deia aski importantea dela txapelketak ipajaldun duen funtzio sozialaren gatik, ala. Eskuratzea, gero kantuan berean da bertso hon bat kantatu eta jendea kontentu uste dut hori dela, sekatzen duguna. Eta justuki, aipatzen zinuen bidetik, uste duzu txapelgoa importantea dela bertsolaritzaren sare sozial hori indartzeko edo badu funtzio bat? Bai, txapelketak badu bere funtzioa, ez du neok ukatzen. Segur da ez dela bertsogintzaren mundu bakarra, ez da hortan utzi behar, ez da hortan gelditu behar gure lana, baina bai badu bere funtzioa. Badu bere funtzioa jende parte batek bertsogintzarekin ahiman bakarra hortan duelako, movimento hortan duelako. Ikuste duzularik antolatzen delarik saio bat Ipar Euskal Herrian, eta saiora 30 pertsona edo 40 pertsona heldu dirarik. Eta silaba antolatzean enaiz zenbaki eta zuzen oroite, uste dut ere diferentak izan dira azken txapelketetan, baina finalera 2000 edo 3000 pertsonako bat heltzen delarik, saio bakarraren dako, alta bertsolariak berdina dira. Orduan, badu funtzio hori, jendearen gana heltzea masiboki, eta ezagutzen ez duenen gana heltzea. Nik uste dut hortan duela funtzio bat, bertso gintzatik ikusirik, eta gero alabainan, bertso laritza delako euskaraz egiten den zer bakarrenetarik ipajaldean, ordan badu importantzia hori. Justuki, euskaraz egiten den kultura praktika bat den heinean, uste duzu bertsolaritzak ekartzen duela zerbait euskal sareari edo euskaldunei edo euskal komunitateari edo? Alabainan kulturaren bizitzea delako, nik uste dut ekarpena hortan duela. Hori da, praktika delako eta beti bizirik atxikitzen dugun tradizio hori delako, tradizioa aipatuko gu. Beti bizirik den gaia delako, ere aportazio hortan da, eta gero euskara hutsean egiten dela astetik buru, eta hori da bizikirenaren seinale. Kanpotik begirare badu bere importantzia, hori delako euskara hutsean egiten dena, eta konprenitu nahi duenak edo mundu hortara heldu nahi duenak euskara beharrezkoa duelako, eta euskara nahi eta ezokoa duelako, ikasi behar duelako funtsean ez dakienak, horren ulertzeko. Eta azken galdera bat? Bai. Justuki, sekulan bertso saioetara joiten ez den horri edo behar bada urten txapelketari esker bertsolaritza ezagutzen ahalko lukeen horri, mezu txiki bat zer eskaintzen dio bertsolaritzak ezagutzen ez duena? Ze eskainiko dion berak ikusiko du ze plazer duen bertsoa entzutean, bakotxak bizi duen esperientzia bada, kantari gisa, ala entzule gisa. Bakotxak sekatzen gustuko dituen gauzak, futbol partidu bat ikustean den
placer berbera ez da izanen, baina nik badut placer bera, edo placer bera ez, baina badut honen beste plazak ere bertso saio bat entzuten. Bakutsak sekatzeitu. Gero txapelketa, erran nahi dut entzule hori ere, txapelketa ez dela formatu bakarra. Behar ba entzule gobaten dako egokiago direla bertso afariak, edo bertso bazkariak, edo beste formatuko bertso saioak. Baina txapelketan normalki agertzen da maila on bat, bertsolariak ere berez prestatuak heldu direlako. Eta hola, ezagutzeko molde politu bat izaiten alda, naiz gero beste saiotan atxemaiten alden ere plaza.